Maider Luarizaristi Eskoriatzarra Los Sanadores proiektuko sortzailea da. Duela 20 urte argentinar batzuk ezagutu zituen, musika estilo berak gustoko zutenak, eta Los Sanadores proiektua egin zuten. Diskoa argitara eraman eta orain bere oporraldian, abuztuan Argentinan izan da, zuzeneko 2 kontzertu eskaintzen. Berarekin egin dugu hitzordua bertako esperientzia ezagutzeko. Argentinan azkenean indeuna izen da, zuzenian aurkeztua eta gauen diskua, eta bai 4 kantu berri grabatu ditugu bai. Eta ondo, zuzenekoak eta ondo fan die, ensaietan bibili garaan zuzenukuen aurretik, eukido aste bete isa, eta bastante ondo, espero baino goitoak. Los Saneadores, da izen bat, tontamente ataratakoa, ze dau pelikula bat ditzen dena El Milagro de Petinto, eta dau estena bat, hartzen dela tipo bat, esaten dagoena, si hay que sanear, se sanea. Eta, karo, ni hasi nitzenean berbetan Argentinako honekin lagunekin, oindala isa 20 urte, beti biltze jaten tontoko isa horrekin, si hay que sanear, se sanea, ez tekizet. Eta, horren kontura, Los Saneadores, ez? Eta gero, azkenian, Los Saneadores nik ulertzen dodala, zehose desinfektatia morua, no? Eta, eldixa bat zutan ikustia, gauza interesantia, ez? Ideian euria izen zan, eta nik pasau notzan argazki batzuk eta gero berak ilustrazioa horren inguruan itxeko gutxi gora bera, ez? Ez da izango erreixa besta bat diskoa eta horrela erutia ezautu barik Erreixa ez, baina pandemia garaixan azkenian etxetik ezin zanian urten taola, sin más, gu divertiruteko ingauen esan zuztien, kantu bat grabau biau, nik etxien baterixia grabaukot, beste lagun honek gitarria, eta zu graba ahotzak, nik ahotzak mobilaz grabau nitxun. Eta, urten zan hor kantu bat, tontamente, bastante gustau jakun, zela geratu zantaula. Eta, gero ni nauken, beste batzuk hor pilatuta, urte pila batetakoak, eta esan notzien, ondo ongo zan honik grabetia. Hasiera baten, guretako, ez? Baina, gauzia fanzan apur bat, bola de nieve esaten da moruan, ez? Pentsetan genuen gebretako izango ziela, gero zen genuen, zeratik ez dugu interneten behipintzen. Eta azkenian, diskua eta nahi gau. Ebaristok abesti bat abestu zauen, eta ondo, bai. Ebaristos aparte egon ziren bai, taldean buelkon abesten dauen Xabi, gero neanaiak oipe koro batzuk abestu zitxun, eta gero, Argentinako beste hainbat lagun bai. Argentinan, hilabete egon zara, 2 kontzertuan, zen moduzko, ez dakite, zuzenekuak izen die, zen moduzko harreria jaso duzue? Ondo, ez? Azkenean, ni heldu nintzen ara, eurak ja zoiesen pare bat hilabete ensaietan, eta, izen zan, nekin ensaia, justu izen zan, heldu nintzen goixien, da atzaldian egunian bertan ensaian gauen. Eta, lehenengo ensaioa izeteko, ondo, ez? Pentsetan genuen baino hobeto. Eta, ondo, gero azkenean izen ziren 2 kontzertu, eta nahiko jente, lehenengo kontzertuan jogauen beste talde batekin, eta, isa egun pertsona erola, etorri ziren, gutxi gara bera. Gero ikusten da beste talde ikusten, klaro. Eta gero bestien izen ziren 7 talde, tokisa txikitsuagoa esan, eta han 70 bat izango ziren, más o menos. Oinan grabatu ditugu beste 4 abesti, ondion bukatu bari daz, baina grabetan gabitz, eta asmoa da azaruan erola ataratia bat, single moruan, Spotify eta horako plataformetan, eta gero 2 hilabetetik behinero fatiataten Laura Katara arte. Eta momentuz hori. Eta gero buruan dauko bai beste disko bat grabetia, baina hori izango da beste 2-3 urte barru gutxi gora bera hori dauko pentsauta. Proiektuakin orduen jarraitzea asmoa, berriro fateko gogoz egongo zitzen? Bai, ondion ez dakit noiz, baina 2-3 urte barru gustoko jaten berriro ala bueltetia, bai. Soñarás con un mundo mejor, cuando caigas no me manches, no.
abestixak die, da samarra abesti, bueno, berez behatzi die, baina azkena da bonus track moduko bat, ja, bauen abesti bat akustiko moduan inja, eta, bueno, berbaitzen da apur bat gauza asko buruz, ez? Osa, gizartiai, torturei, poliziai, badanei, apur bat, bai. Horrekin batera, Los Saneadoresen diskuan batzen dien kantuak jositu zuen Argentinan, baitxabe, La Polla Recordsen kantuak. Bai, hori da. Gauzia da, Los Saneadoresen abestixak behatzi bakarri die, orduan, karo, zuzenian joteko gutxi die, ordu erdira hasta heltzen. Orduan esango den, behin jo bieula, ordu bete hola jobiko da, ez? Orduan, hango lagunak La Polla Recordsen sale amorratua die, orduan esan gabo, ondo gozan, 10 bat abesti hartu eta bersinuak itxia, ez? Eta, ingauen izin zen, lehengo jo diskoko abestixak, eta ero aparte bestiak. Hora. Zoragarriz izango da, zeurekin batera lan hau itxia, baina baitxa jakitxa bai, Baristo Paramosek zeurekin parte hartu da bela diskonetan. Hori da, eurendako, baurak azkenean posik, ez? Azkenean eurendako, eurakan besta de puntan bizi die, eta azkenean urri bizi zarenean, urrinen dazen taldeak itzen duzu como mitifika moruan geixau. Orduan eurendako gauza bat dana la hostia. Ya nada importa para ti, no hay solución.